Hola, soc el Salvador, soc aprenent d'euskara, portuguès i ensenyo anglès. Kaixo, soc l'Anna, ensenyo euskera i aprenc xinès i japonès. Kepa Basterretxea ondarroarra da, baina Bilbon bizi da aspalditik. Kepa Basterretxea ondarroarra da, baina Bilbon bizi da aspalditik. Kepa orain Bilbon bizi da, baina Ondarroakoa da. 40 urte ditu eta idazlea da. 40 urte ditu eta idazlea da. 40 urteko idazlea da. Edo idazle bat. Idazle bat. Liburu batzuk idatzi ditu. Liburu guztiak nobelak izan dira. Liburu batzuk idatzi ditu. Liburu guztiak nobelak izan dira. Nobela batzuk idatzi ditu. Orain beste nobela bat idazten ari da, eta horregatik lan handia du. Orain beste nobela bat idatzen ari da, eta horrek idatzi du. Kepak liburu batzuk idatzi ditu. Zer izan dira liburu guztiak? Liburu guztiak nobelak dira. Orain zer ari da idazten? Orain nobela beste bat idazten. Kepak handia lana da. Lan handia da. Du. Jende asko bizi da bere etxean? Ez, Kepa bakarrik bizi da. Zenbat denbora pasatu du lanean? Goiz osoa pasatu du lanean. Noiz arte egin du lan? 12 arte. Kaixo, Anna, soc l'Anna i soc la monitora d'euskera elemental. Soc la Sofia i estic aprenent euskara inicial gràcies a l'Anna. Hemen daukagu hiztegi bat. Gaur, que és avui, atzo, ahir, bihar, demà. Llegeixo jo. Gaur, avui, atzo, ahir, bihar, demà. Gero emakumea, que és la dona, gizona, l'home, neska, la noia, mutilla, el noi. Molt bé, que m'apunto aquí. Hemen daukagu esaldi batzuk, dauzkagu esaldi batzuk, eta hiztegia hau da. Gaur, avui, atzo, ahir, bihar, demà. D'acord. Gaur, avui, atzo, ahir, bihar, demà. Emakumea, la dona, gizona, l'home, neska, la noia, mutilla, el noi, umea, el nen. Emakumea, la dona, gizona, l'home, neska, la noia, mutilla, el noi, umea, el nen. Okindegira, al forn, cinemara, al cinema, a l'oficina. Okindegira, al forn, cinemara, al cinema, liburu tegira a la biblioteca. Joan zen va anar, joango da anirà. Oinez, a peu, autobuses, en autobús, metros, en metro, trenes, en tren, autos, en cotxe.
oinez, atzo, neska, liburutegira, joango da, no, perquè és ahir, espera un moment, ahir. Per tant, va anar, que seria la forma, un moment, ha anat, que seria el Joan zen. Per tant, atzo, que és ahir, atzo, trenez. Oso ondo. Molt bé. Eta umea? Umea, atzo, umea, kiroldegira, joan zen, autoz. Eta orain, etorkizunean, joango da? Joango da, ez, bihar gizona kiroldegira, joango da, trenez. Oso ondo. Gràcies, com es diu en euskara? Eskerrik